Eta gaurkoan elkartasun afari bat aprobetxatuta asteburuan ospatuko dena, 6 elkartea hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu, Maite Zigandaren eskutik, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, konta eguzu 6 elkartea zer da, zertara zu elkartearen barruan eta zer esan nahi dute sigla horiek. Bueno, 6 elkartea, 6 dira siglak, esan nahi du, erderaz, Servizio Sozioedukatibo Interkulturala. Eta nik uste dut esaten duela nahiko ongi zer garen. Da, zerbitzu bat, interkulturala, han elkartzen gara gehien bat etorri berriak diren nerabeak, eta, egiten diegu harrera, etorri berriak dira, pixka bat egitea leku berrira. Ni koordinatzailea naiz, orain dela 2 urte, bizpahiru urte, nago hor lanean, eta da oso elkarte berezia. Joan den urtean bakarrik 192 gazte pasatu ziren, eta etortzen dira oso leku desberdinetatik. Gehien bat orain etortzen dira Boliviatik, asko aldatzen da, segun eta nondik etortzen diren. Orain dela 5 urte gehien bat etortzen ziren Ekuadorretik, gauzak aldatzen dira etortzen diren herrian, adibidez Ekuadorren gauzak asko aldatu dira, eta orain gehien bat etortzen dira Boliviatik. Azken 2 urte hauetan asko handitu da txinatik etortzen diren nerabeak. Eta hori, dira 12-17 urte arteko neska mutilak, egon dira bere amatxo, bere aitatxotaz bere iztutak, bere amatxo edo bere aita etorri ziren Nafarroara orain dela igual 10 urte, gutxi gora bera, medias, 10 urte, eta han utzi zuten txikitsu batzuk. 2-5 urte arteko txikitsuak, bere amona, bere izeba, edo familia normalean, familiar batekin. Eta orain, 10 urte pasata, reagrupazioa egin dute. Nerabe hauek ez dute aukeratu etortzea, izan da, normalean gehienak dira amatxoak, baina baita aitatxoak. Aukeratu dute, beraiek ez dira adinekoak beraiek ja erabakitzeko, bere amatxoa erabakitzen du, eta ez dira etortzen oso gustora. Etortzen dira oso tristeak, utzi dutean bere amatxi, amona, edo bere izeba, bere anai, arrebak, da komplexua, bere familiar egoera ez da oso erraza. Eta etorri dira Iruñara edo Iruñerrira, eta daude pixka bat triste, edo oso triste. Gainera etortzen dira, pentsatu etortzen direla Boliviatik edo Republika Dominikanatik, eta eguraldia ez da gurea bezalakoa, eta hori, aurten, eguraldia, ez dela oso gorra izaten ari da eguzkitsua, baina pentsa, nola den hemen Euskal Herrian gure eguraldia. Orduan, etortzen dira eta eguraldia ez du laguntzen, bereintzako oso gogorra da, adibidez, etxe horretan egotea familia ez ezagun horrekin, bere amatxo, gainera bere amatxo edo bere aitatxo ez daukate denbora gehiegi bereiekin egoteko, gehienak lan egiten dute etxeak garbitzen edo etxeko lagunak zaintzen, eta orduan batzuk daude internak, esaten den bezala, daude, eta ez dira ateratzen bakarrik astero egun bat edo... Ez daukate lagunak, adibidez igual beren herrietan ziren taldeko lagunen artean ziren farregarrienak, eta etorri dira ona, eta gainera, etxe egiten dutenean esaie oso ongi ulertzen, hori erdera jakinda esaie oso ongi ulertzen, eta kontatzen dute txiste bat, eta igual hemen ez dauka graziarik, zergatik kodigoak aldatu direlako. Daude, batean somatzen dute dena dela oso desberdina, eta ez dira sentitzen oso maitatuak edo. Orduan, 6 elkartea zer egiten du? Lehenengo 2 urte horietan, etortzen direnetik lehenengo 2 urte horiek, adaptazioan lagundu. Nola, beraiekin lan egiten dugu bakarka, horretarako ditugu 2 teknikak lanari egiten dutenak, eta baita familiarekin lana. Familia egin behar dute, berregin behar dute historia bat, binkulatu behar dira, eta orduan laguntzen diegu horretan. Horretarako daukagu 2 teknikariak baita jakintsuak direla horretan. Eta gero baita taldeko lana. Eta horretarako ditugu bolondresa pila, eta egiten duguna da, adibidez, aste arte eta aste azkenetan
talde txikitan, gutxi gora bera, 7 nerabe 3 bolondresekin, eta hori, da momentu bat hitz egiteko, ez? Lehenengo gauza, zer modu zaude. Batzutan ez gara konturatzen etorri berriak diren nerabeekin, ikusten dugu hor kaletik txapelarekin, eta ez gara konturatzen zer historia dagoen atzean, ez? Orduan, batzutan paratzea eta galdetzea nik uste dut garrantzitsua dela. Orduan da hori, paratzea eta galdetzea, ez? Arazo asko daukate baita, eskolarekin, tareekin edo, eta orduan baita laguntzen diegu horrekin. Hizkuntzara, agian hemengo hizkuntza menperatzen ez dalma dute gehiago, ez? Claro, etortzen dira asko, adibidez txinakoak, ez? Gainera txinan beste modua daukate baita egiteko zeinak, ez? Osea, hau beraintzeko ez da bi, eta hori ja... Deskolokatzen ditu, ez? Claro, eta txinatik etorri den neska edo mutil bat, joaten da institutora. Eta institutoan egoten dira 8 ordu edo 7 ordu, berdin zait, ez? Eta egoten dira horrela, osea... Galdutak, igual lehenengo egunean lelako lagunak bai esaten diotela zerbait, baina ikusten dutenean oso zaila dela, ez? Pues baita, ez da nekagarria da, guk ulertzen dugu, eta orduan, konponduko da, ez? Eta bai, etortzen dira baita Afrikatik, Senegaletik, Ghana, etortzen dira, mundu... denetarik, ez? Bai, hori da oso polita zein, elkartzen garela, hori da interkulturala, ez? Leku guztietatik. Eta hori, eta taldeka elkartzea, baita hauei, ez dakitela erderaz, eta ikasten dute, aste arteetan ikasten dugu erderaz. Egiten du, eta jartzen dugu bat, pizka bat dakiela, beste bat ez dakienarekin, ez? Eta orduan, pizka bat dakiena hori da, gu bideetzen dugunean, nik bideetu nuen egin dela gutxi, eta ingelera pizka bat hitz egiten dugu, baina nire mutil laguna, eserrez. Orduan, super ingelera nekien, ez? Orduan, honekin berdin, ez? Baldin badakite, bere autoestimarentzako, igotzen da, eta hori da gauza, ez? Beraien artean baita laguntzea, eta ikustea taldeak egiten aldutela, lagunak egiten dituztela, ez? Animatzea horrekin. Noiz sortu zen elkarte Austrain, urte esente, ez? Bai. Daramagu, egin baritugu 18 urte, 1989an, karo, urte horretan, esen gorkoa bezala. Claro, realitatea asko aldatu da, ez? Iruñetik joaten zinen, zu Parisetik joaten zinen, eta ikusten zenuen, ez? Jende, hori kolore desberdinekin, eta baina Iruñetik joaten zinen, eta denak, berdin, bai. Eta asko aldatu da hori, orain kaletik joaten zara Iruñetik edo Iruñerritik, ez? Eta, daukazu askoz ere aberatsagoa, ez? Kultura desberdinekoak, eta orduan asko aldatu da. Noiz hasi zen aldatzen? Irakasle batzuk, gehien bat, 1989an hasi zuten ikusten eskoletan sartzen hasten zirela nerabe etorri berriak, eta zailtasunak zituztela eskolakoak eramateko. Eta orduan esan zuten, erabaki zuten, beti elkarte bat hasten den bezala. Ez daki noren etxean, sukaldean, ez? Eta horrela hasi zen. Laguntzen, etortzen dira, esan dizut, ez? Adibidez, ez dakit, Senegaletik, eta Senegalen ez dute ematen hemengo ibaiak, edo mapak, edo... Orduan, oso desberdina da, han ematen dituzten gaiak hemengoekin, orduan, hasi ziren, bai, nivelazioarekin, ez? Eta hori da. Elkarteari begira, aipatu guztu, bi teknikari egoten direla lanean, baina horretaz zain ere bolondrez pila bat, ez? Dituzue. Bai, joan den urtean, 2016 urtean, pasatu ziren gutxi gora bera 150 bolondrez. Bolondrezak ematen dituzte 5 ordu astero, osea, eman behar direla, bai, lan gogorra daukate. Eta berdin, bolondrezak dira oso desberdinak, dira 21 urtetik aurrera, eta ditugu 21 urtetik, 75 urteraino, ez? Gainera, bakoitza oso desberdinak, eta hor dago, ez, gauza. Egitea taldeak, jende desberdinarekin ikusteko, hori, ez, ze aberastasuna daukagu baita gure gizartean, ez? Ez dakiz, esaten nahi ditut gauza asko, baina bakarrik dira gauza politak. Oso jende jatorra da, oso konpromiso handia hartzen du, hori bai sinatzen dute konpromisoa eta normalean betetzen dute, egia da, etortzen direla
unibertsitatetik atera berriak diren ikasleak, ez daukatela oraindik ez lan, ez eserrez, eta esaten dute, bueno, nago lan bila. Orduan, ateratzen bazeik lan bat, pues igual utziko dut, bueno, esaten digu, ez? Pues bikain. Eta ekarri pasta batzuk eta ospatuko dugu, baina normalean, hori oso jende konprometitua da eta, bueno, formazioak ematen ditugu urtean zehar, nahiko formazio, jakiteko, ez? Nola, adibidez zer den, hori, ez? Migrazioaren dueloa, ez? Tristura hori eta nola aurre egin. Pues igual egun batean etortzen dira eta daude oso haserre eta ez dira kapasak sartzeko nerabearekin, ez? Zer moduz, ez dago itxita, ez? Nola aurre egin momentu horri, ez? Eta, bueno, oso jende interesgarria da. Batez ere lana Iruñan zentratzen duzu edo Nafarro osora? Batez ere Iruña eta Iruña herrian, baita Iruñeko ondoan dauden herriak baita. Baina, adibidez orain dela gutxi, Garesetik deitu ziguten, zegoela familia bat, neska etorri berria, zegoela hori etxean barruan sartu eta zela ateratzen. Oso zaila da, etortzen diren familiak ez daukate oso momentu ekonomiko ona, esategatik zen bai. Eta oso zaila da familiarentzako ekartzea Iruñera, etortzeko gure elkartera, eta orduan zaila egiten zaie. Baina egia da Nafarroako beste herrialde batzutan, hor daudela gizarte zerbitzuak eta zer bai egiten dutela honekin. Baina gure bezalako zerbitzua ez dago. Ez dago eta erabiltzen ditugun teknikak baita saiatzen gara urtero analizatzen nola egiten dugun eta teknika berriak martxan jartzen eta etekina ateratzeko gure lanari. Nolakoa da zuen eguneroko dinamika? Zer egiten duzue? Bai, goizetan hori elkartea dago jendez beteta, beti, etortzen dela bat eta beste. Baina gehien bat nerabeak etortzen dira arratsaldetan. Karo, goizetan daude eskola, hori da. Eta adibidez, astelehen eta asteazkenetan etortzen dira erdera badakitenak. Esango dut honekin, pentsatzen dugula, etortzen direnez erderaz hitz egiten duten herrialdetatik, errazago izango dutela adaptazioa. Eta egia da, beraien erdera oso barneratuta daukatela eta hitz batzuk aldatzea, hitzen esan nahia ez da berdina, ez? Hemen kojeritza esan nahi du gauza bat eta esan nahi du beste bat. Eta aldatzea hori, da askoz ere zailago, Senegaletik etortzen den neska batentzako ez dakila ezer. Eta ezten da hutsatik eta errazago egiten da. Eta orduan, lenguaia lantzen da asko. Oso gaztetxo irekiak dira, oso jatorrak, gogoekin egoten dira, bi urtetan aldatzen dira pilo, dira arduratsuak, nik hau baita oso garrantzitsua da niretzako hau esatea. Azken egunetan irakurtzen dugu edo entzuten dugu komunikabide batzuetan, esaten dutela nerabei edo etorri berriei edo etorleei buruz oso gauza negatiboak. Eta nik esango nion, joan zeira eta ikusi, nolakoak diren, daukate gogo pila, ongi egoteko eta hori, astelen eta asteazkenetan etortzen dira. Eta erderaz ez dutenak hitz egiten, etortzen dira astearteetan, beste bolondrez desberdinekin. Guztira hori, urtean zehar pastuko dira 182 joan den urtean, 200 nerabe. Jende pila bat. Bai, jende pila. Batzuk egoten dira, hilabete batzuk ikusten badugu, ongi dagola, tristura pasatu zaiola, zure herrian parte hartzera. Zer egiten dugu horretarako, aste ostiraletan, elkartzen gara aisialdi moduan bezala, ez? Orduan, urtearen lehenengo zatian da gehien bat talde egin, ezagutu, lotxak kendu eta hasi ezagutzen Iruña eta bere Iruña herria. Bigarren partean da afizioak, hemengo afizioak maitatu, ez? Etortzen dira berritik eta jolasten dute kriketara. Eta hemen kriket jolasteko ez dago aukera. Baina ez dakit, ze beste aukera, ez dakite nola den eskupilota, adibidez. Orduan joaten gara, praktikatzera jolasa horiek, hemen jolasten diren jolasak ezagutzera. Animatzeko gero beraiek, parte hartzera, gara zubi bat, lehenengo 2 urteetan joaten dira zubitik, ikusten zer dagoen, eta gauza da, gure helburua da, 2 urte gehienez pasatzen direnean,
parte hartzea bere herrian dagoen horretan. Adibidez, Iruñeko Alde Zaharretik etortzen badira askok, joango gara ostiral batean ezagutzera Alde Zahar elkartea, animatzeko gero parte hartzen elkarte horretan. Edo ikusten badugu askok maitetzen dutela rugbia, ez dakit, joango gara rugbiko elkartera, ezagutzera eta animatzera, hori da gure helburua. Adaptatzea, 2 urte ematea, gutxinaka egiteko leku berriari eta bere momentu emozionala lantzeko, gero ja gure gizartean nahi duten lekuan egoteko. Eta bere familiekin berdin. Bere familiekin, hau egiten dugu nerabeekin, gure egunerokotasunean, eta familiekin baita baditugu elkartzeko beste momentu batzuk. Adibidez, atzo elkartu ziren, badaukagu proiektu bat dela multifamiliarra, eta horretan elkartzen dira, bai, aitatxoak, amatxoak, amona, aitona, etxean bizitzen diren guztiak, eta egiten da terapiantzeko bat, horrela, 7 familiekin. Gero familiekin baita lantzen da individualki, batzuk daukate oso egoera txarra eta laguntzen diegu, ematen gehien bada eman leku bat denbora hitz egiteko, aztertzeko eta denbora, hori da. Eta beste espazio batzuk, nik esango nuke ezagutzeko etorri behar dela elkartera, nahi duzunean, irekia dago ateaz. Non duzu egoitza, Iruñan? Iruñan, bai. Hor, San Ignacio eskolaren ondoan. Bisten digute lokala. Bestalde, aipatu duzun moduan, badakigu eta ezin daukatu errealitatea zuek batez ere bazterketa sozial hori saiesteko lan egiten duzuela, hor lortzen duzuen, nola ikusten duzue gaur egungo egoera, gauzen ez da erresa. Ez da erresa, eske batzutan, orain dela gutxi mezu bat jaso nuen, ez dakin hori oparitu diote etxe bat eta guk lan egiten eta ez dugu etxerik, eta jendea sinesten nu, nik lehenengo esango nuk, eta gainera erantzun nuen, ez dut erantzuten normalean, baina jarri nuen, igual lehenengo ongi galdetu, ongi jakin zer gertatzen ari den, eta seguro ez da SRS emateagatik, nik uste dut gure sistema nahiko ongi dagoela. Baina oso zaila da zurrumurro horien aurka joatea. Orain parte hartzen hasi gara, berez, orain osatzen ari dugu zurrumurruen aurkako sarea. Justo orain gaude jartzen izena, horretan gaude, eta horretaz doa, guk gaudela egunerokotasunean jende hauekin, pertsona hauekin, etorleekin edo beste, ez dakit, errealitate bat daukatenekin, zer ikusten dugun, esaten dugu, ez dela horrela, baina zaila da jendea sinestea, eta baditugu datuak, baditugu. Orduan, guztion artean hor gaude, Nafarroako Gazte Kontseilua, elkarte Pillo, ANAFE, Gurutze Gorria, dago, ez eskitatzako, baita dago Unibertsitate Publikoa, dago Iruñeko Udaletxea, elkartu gara nahiko. Epurri handi bat. Bai, egin genuen formakuntza bat oso interesgarria, honekin ja oso lan handia daukatenekin, eta horretan gaude, nola zurrumurru horiei, lehenengo gauza jakin zergatik, ateratzen dira zurrumurru horiek, eta badago interesa bat, argi eta garbi, normalean politika munduan oso nahiko interesa daukate horrekin. Baina, karo, interesa hori, mina asko egiten du, familia hauei. Eta gainera hori, direla, gutxienez 6 elkartera joaten direnak, oso familia jatorrak, eta errealitatera, egunerokotasunean sartu nahi dutenak, ez? Aipatzen zen ere, eta azken aldean, segun eta ze herrialdetan berriz ere herrialdetakoak diren itzultzen ari direla, ez? Aipatu duzu adibidez hori urtez urte baldatu joan dela nondik datozen, ez? Bai, badago gauza bat, eta adibidez orain Boliviatik, eski joan den urtean, 182 nerabe pasatu ziren eta 63 Boliviatik etortzen ziren. Normalean hori gertatzen da, hori ez, bata besteari ditzen diolakoz. Hemen Iruñan, hemen Nafarroan gaude ez, eta orduan efektu hori egiten du. Horrein arte zen Ekuador. Ekuadorren egoera hobetzen da, gainera erraztasuna jartzen dute, etortzen direnak normalean ahal badute bueltatzen dira, egoera aldatzen bada.
ez? Etortzen dira bere herrialdeko egoeran batzutan, beste batzutan da nahi dutelakos. Osea, nik adibidez, ematen didate lana Alemanian, eta nik hemen ez nago gaizki, baina eman didate lana, eta da nire eskubidea herri batetik bestera joatea, hori baita, ez? Niretzako oso garrantzitsua argi geratzea. Eske da, pertsonen eskubidea. Orain dela, milioika urte egiten dugu hau, mugitzen gara herriz herri, ez? Eta irekiak egon gara. Orain Trump dela eta jartzen ari du kezka asko, ez? Nor mugitzen alden, nork ez, noretzako itxi, noretzako ez, ez? Bueno, pues, kontuz, ez? Osea, orain arte beti, ez? Zuk nahi zenuen saldu ez daki zer, eta joaten ziren beste herri batera saltzera, osea, hori beti eskubide bat izan da. Egia da, batzutan, segun ze egoera dagoen zure herrialdean, hombre, pues errazago dela zuk alde egitea, ez? Eta alde egiten baduzu horregatik, gero, beti zaudela horrekin, ez? Handago nire ama, handago nire aizpa, eta albadut bueltatuko naiz. Eta ikusten baduzu gauzak erraz jartzen direla, eta erraztasuna jartzen dizula, adibidez hemen, Espainiako estatua jartzen dizula erraztasunak bueltatzeko, pues hobe. Eta gero, kalo, beste leku batzutan okertzen dira gauzak, eta hortik gehiago etortzen dira, adibidez Hondurasetik. Hondurasen egoera omen da oso ona, eta etortzen dira. Hori bai, errefuxiatuak, igual ez dute eskatzen errefuxiatu forma hori, zergatik, errefuxiatu moduan etortzen bazara, legedia ez da erraza. Gero zuk ezin zara bueltatu, osea, eta karo, beraiek badaukate noizbait igual bueltatuko naiz berri honen familiarekin, ez? Orduan, batzuntzako errefuxiatua izatea ez dute kondizio hori eskatzen, baina, bai egoera ez dela ona. Baina, nik esango nuke dela baita hori, eskubide bat, dena daukagula eskubidea, mugitzeko beti gertatu dela, orain dela milaka urte, eta ez dela oraingo gauza bat. Osan, asteburu honetan, batez ere hitzordu hori dugu garrantzitsua gainera gaurkoan, ostiralean bertan eginen duzue elkartasun afari bat. Zer dela eta bururatu zaizue afari hau egitea? Orain dela, uste du 6 urte, gutxi gora bera, bolondrez batzuk, beti egia da etorleekin lan egiten dugunok, ez dugula gure egoera ekonomikoa ez dela ona. Azkenean etorleak ez dira oso, ez? Ez dira pertsona beratxak. Ez dira pertsona beratxak eta gainera ez dira batzutan oso ongi etorriak edo mundu guztien aldetik ez dira oso ongi etorriak. Eta orduan, politika mailan igual ez dute izan behar zuen... Arrera edo, ez? Bai. Baina, elkartea ez dauka diru gehiegi eta finanziatzeko beti egiten dira, horrelako gauza txikiak. Hau da bat. Elkartasuneko afari hau egiten dugu ez bakarrik diru ateratzeko, baina baita hurbiltzeko beste jende batzuei, beste pertsona batzuei, desberdinak, eta hitz egiteko, etorri berriak diren erabetaz, edo familia reagrupazioan dauden familietaz. Orduan dira bi helburu horiek, hurbiltzeko beste pertsona ezberdinei errealitate hau eta baita finanziatzeko gure proiektua. Oraingoz gaude 70 pertsona apuntatutak, eta oso ona. Kopuru ona. Bai, kopuru ona. Eta bullizio peña, utzi digu lekua, oso jatorra, gainera utzi digu, oso erraztasuna handiak jarri dizkigu, eta hori baita da eskertzekoa. Beti urtero egiten ditugu peña desberdinetan, joan den urtean izan zen Noberena, horrekoa Alegria, aurten Bullizio, eta dira super jatorrak. Osea, jartzen digute lokala, etortzen dira laguntzera, norbait egon behar da, edo barra egiten, edo laguntzen sukaldean, eta gero lan egiten dugu bolondrez pila berriro, afari honetan. Eta edo zein irekia dago afari hau? Bai, edo zein irekia, hori bai. Ozten eman behar da, o txartela erosi, edo zer egin behar da? Bai, karo, eske baskaria, afaria erosi behar da, kalkulatu behar da kopurua, hobe da, edo hor web orrialdean, sei elkartearen web orrialdean agertzen da, edo telefonoa, edo posta elektronikoa idazteko. Bakarrik jakiten zenbat pertsona etorri nahi duten. Badago beste gauza bat, zegoen jendea, eske justu egun horretan ezin dut afarira joan edo ez ditut gogoak afari batera joateko.
baina lagundu nahi dut. Bueno, jarri genuen elkartasunezko platerra. Dela, jendea alduela donazio moduan, bere platerra donatu. Orduan, nik ez noa faltzera, baina nik ematen ditut 30 euro donazio moduan. Gero hori badauka errentan, egiten da deskontua, devoluzioa edo lakos donazioa. Eta hor sortzen den festa edo da oso goxoa, oso bolondresak prestatzen dute bere maitasun handiarekin, orduan horrekin bakarrik nabaritzen da, etortzen den sukaldaria da sukaldari bolondresa baita, hor denak bolondresak gaude. Eta orduan nabaritzen da. Lan egiten dugu egun horretan 30 pertsona gutxi gora bera eta nabaritzen da, Eta nortzuk biltzen zarete hor? Edo zein Iruñeko zein pertsona gerturatzen da, nerabeak ere joaten dira, familiak? Ez. Normalean Iruñeko... Normalean da, momentu ekonomiko bat daukana eta alduena, ez? Diru hori ordaindu dezakena, ez? Bai, nerabentzako edo familientzako badaukagu beste egun bat, eta hori bai egiten dugula kaldere, eta 6-ren eguna, egiten dugula maiatzen. Eta hori bai egiten dugula lehiaketa, kaldero lehiaketa, eta hori bai dela familientzako, baina hau da diru ateratzeko. Eta hori elegatzeko etortzen dira, adibidez, kontatu behar dizut anekdota bat. Orain dela, 20 urte, gutxi gora bera ez ditudala ikusten institutoko lagunak. Aprobetxatu dut, gonbidatzeko afari honetara eta horrela ikusten gara. Eta etorriko dira nire institutoko lagunak afarira. Orduan, nire elkartzen da? Elkartzen gara bai, berriro interkulturala. Elkartzen gara urte desberdinetako jende asko eta ez garenak ezagutzen, baina seguro afari bukaeran izango garela denak ekipo bat. Bai, gainera hori, Bullizio Peñako lagunak utzi digute Peña, arduratsuak izango gara, hori, seguro, 30 pertsona lanean da, baina hori etxean bezala egongo garela. Oso, ongi Maite, mila esker, jende asko animatzen den afari horretara eta zorionak egiten duzuen lan guztia. Oso, ongi eskerrik asko zuen.